Duela la urte, Magali ikastetxeak lehen hezkuntzako laugarren, bosgarren eta seigarren mailako ikasle bakoitzak dispositibo bat izatearen aldeko apostua egin zuen. Horri esker, gaur egun bizidugun egoerari erantzun bikaina eman diogu, eta azken aste hauetan egindakoa zuekin partekatu nahi dugu. Badakigu egunero lan errutina bat jarraitzea zen garrantzitsua den. Horregatik programazio eta ordutegi bat zehaztu dugu, eta ordu hietan ikasgai ezberdina lantzen ditugu irakaslearen zuzeneko komunikazioaren bidez. Badakigu zein garrantzitsua den elkarren gandik gertu egotea. Horregatik, egunero ikasleak ikusi eta beraiekin hitz egiten dugu. Badakigu gure ikasleen ikaskuntza prozesuak aurrera jarraitu behar duela, eta horretarako, gure ikaskuntzarako ingurune virtualak erabiltzen ditugu. Badakigu ikasleen jarraipena egitea zein garrantzitsua den, eta erabiltzen ditugun tresnei esker, ikasleak momentu oro egiten ari direna jakin dezakegu. Badakigu egoera berri honi egokitu eta baliabide berriak erabili behar ditugula. Horretarako, eskola, ikaskuntza erakaskuntza prozesua hobetuko duten baliabideak eguneratzen ari da etengabe. Intsektua da, normalean ez da urtebete baino gehiago irauten. Gaur eguzki erainaren inguruan tranquilizarte con el tranquilizador 6000. Pero a mí me importa un pimiento, porque nos divertimos un montón. Badakigu, familiekin komunikazioa ezinbestekoa dela. Horregatik, egunero egingo dugunaren berri ematen diegu. Eta ikasleen garapenaren inguruan informazio zehatza helarazi. Badakigu egungo egoera ez dala nahiko genukena, baina horrela xetokatu da. Egunero nahiko genuke zuen ondoan egotea fisikoki, beste batzutan bezala. Hala eta guztiz ere zuen ondoan sentitu gara eta sentitzen gara, zuen aluan.